Ez zara gaiztua izen ez da? Vale. Zuri ere gertatzen zaizu armairu ireki eta zer jantzi ez dakizula bai, eta gaina gaur pasau jat. Gaur pasau jat oso urruti fan barik. Baina uste dudala, beste kontestu baterako jantzi behar zarenian edo ez hausenian oitxu eta kamara horrean jartzera eta bar. Emundutzat buelta batzuk, baina azkenian hartu duten lehena jantzi dut. Hori holan izaten da. Bigarrena, eskonduko zinateke zurea ez den soineko batekin. Uste dut ezetz, eta, egon alda aukeria, baina esaten dabe sorte txarra muten dagoela norberak ineko jantzi batekin eskontzia. Baina eskondutan hau eta neukinekoakin eskondu nintzen, orduan espero dut sorte txarrek ez aukitxia. Hirugarrena, zuk ere erosten duzu amazioren amantioren dendan. Ez, egisa esan, ez dut erosten Zaran, ez dut erosten... Ez, egisa esan ez? Ez dut erosi holan... Umiandako aukizan dute, nire txikizan dako aukizan dut zehose hola uste dut, baina emundakua, eta ez dut erosi. Oingoz, pekatutik libre. Denok ditugu egun aldrebesak, inoiz atera zara kalera txarto jantzita. Txarto jantzita, izan leike igual kamisetaren bat aldrebes jantzita, nik uste dut baietz, baina edo kaltzetinak, ez izatia parekuak eta horako gauzak. Bai gertu jat, oinez nasakorretan, baina nik uste dut baietz. Zebi kolore ez zenituzke sekula batera jantziko. Gorrixa eta horixa. Hau uste dut, klaro zagoela erantzuna, baina gorrixa eta horixa ez nituzke kombinauko eta sekula uste dut ez nituzkela jantziko. Amancito,